Pipekin hasi nintzen, ta pipekin segi. Lehenengo bertsioa bere hortan bedi. Bueno, Coca-Cola aire ezaltzen zilegi. Baina ez horrela begiratu neri. Goxokiak etzaizkit gustatzen gehiegi. Zuk nere kordea zerbait aragizkoa usten un ordea izan zendula suerte eta balorea ta aragizko horrek duen zaporea normalki izaten da gero ta hobea. Erango zo beraz gero ez dakit zer, zuzen asitakoak segiko du oker. Badakit ez dezula sinistuko laister, baina sinistu degun konfiantzai esker. Ez dudala egin zuk ezkatzeko ezer. Manexek, beti bezala, inoiz baino gehiago, erantzun dio. Baina gaur Sustrai ez diozu sinistu. Eguneroko galde txikitxoa sede, maite alnauzu esan dizutala fede. Inoiz baino gehiago erantzun alegre, baina ja ez didazu begiratzen ere. Larai, laralai, laralai, begiratzen ere. Ez zaitut begiratu, tanaiko komeri. Beraz esandakoa ez omen zilegi. Maite zaitut esanda, hiru musu lodi. Eske automatiko ateatzen zaitori. Tralai, laralai, laralai, irteten zaitori. Asolik gainditzen ote duzu lotsa, gainera heldu zaigu rutinan morrontza. Lehen ohean dena zen asperenen hotsa, ta orain asko jota ipurdia hotza. Larai, laralai, laralai, ipurdia hotza. Eidabil lentzegoen azut, baina Sustrai benetan asko maite zaitut. Baina galdera bera berriz egin ezkerozuk, azkenian egia esan beharko dizut. Tralai, laralai, laralai, esan beharko dizut. Eatxuka alzatoz kontuta azalpen, jakizu ez dudala gezurrik jasaten. Galdetuko banizu alakore
Manestuk baldakizu egirik esaten, larai, laralai, laralai, egirik esaten. Omen nabil zure ustez, sustrai gezurretan, eta horregatik antzabiltza penetan, egirik baldedan esaten benetan, gutxi esateizkizut azken aldionetan. Tralai, laralai, laralai, azken aldionetan. Egien esaka argatik datorkigu, hilen resaka, baina ez jarri tristezen argai pirata, oain dibortzioak ere ospatzen dirata. Larai, laralai, laralai, ospatzen dirata. Dituzte izpide aurreko saioan, baina gezurra esatea zilegi alda inoiz, Maialen, zuk esaten alduzu gezurrik. Erdia ta erdia, zeinote formula, gezur egien muga, non dagon kalkula. Ez det esango esan ez denik sekula, kanta batek diona ere ez da burla. Gezurrak gezurrantza izan behar dula. Gezurrak gezurrantza izan behar dula. Ardia, non dago engainuan, faltsuan egia, noiz da balekoa ta noiz da zilegia. Sarri esaten dugu erdi ta erdia, itzek gezurra eta keinuek egia. Itzek gezurra keinuek egia. Ten kasuan ze kontu astuna, egizko itzaren gain erantzukizuna. Baina egia ere ertz lausoa duna, persona argia bada entzuten dizuna. Gezurra baino hobe da isiltasuna. Gezurra baino hobe da isiltasuna. Krisiak jota bertsolaritza, ez dago ondo inola. Txanpon batzuek atera nahian, bulebarrak ezakola. Aizazu Aitor, ni normal, normal, irten naiz kalera, ola. Zeinek
karraio kontatu dizu, zeinek arraio kontatu dizu, mamuz jantzita nagola. Manexek dauka oltzatxo bat, han nahi duzutik mantendu, ta plastikozko mikrofono bat horrekin da nabarmendu. Txampon bat bota eta bertsorik ezin du ahotik kendu, ta bilete bat bota ezkero, ta bilete bat bota ezkero, abanera kantatzen du. Nere parean jarri den Aitor, ez da tipo bat tontoa, kartera hartu begiratu du, ta ez omentzun nahikoa. Txampon bat bota naizidan eta ara bost sentimokoa, nien aiz mimo bertsolaria, nien aiz mimo bertsolaria, amaika bertutekoa. Ba ez mimoa Maialen dugu, behintzat ala iruditu, gainera izlari ere ba omen da, baina ez det itzik aditu. Ta itzegin gabe nola itzegin, hori nahi nuke argitu. Ez du itzegiten baina keinuka, ez du itzegiten baina keinuka, egia kontatzen ditu. Hartu dedan mozo hauxe, ez ote da zilegia, ahoa daukat itxita baino espresio ageria. Keinuka zerbait esaten dut bai, horra diskurso neria, eta horrela entenditzen du, eta horrela entenditzen du, bakoitzak bere egia. Bera bakarrik, aretan eserita, egira da galdua, kontzentratua. Dalako batean Maialen eskatua etorri zen. Ondoan jarrita, plast, are pixka bat. Plast, beste pixka bat. Plast. Ota oesan ta leherketak entzun, beti gora begira ze pose ze zentzun. Area bota lehen ta bigarren pausun, iakaso pixka bat egiten didazun. Iakaso pixka bat egiten didazu. Kas
kasu egin nahi dizut eta berdin zeuke. Elkartzeko izanik gutxikaina suerte. Area botaz asizarenetik fuerte. Su artifizialeke bihotz forma dute. Su artifizialeke bihotz forma dute. Gora begiratzen zun maitale bat bazen, esaten zunak guazen, ondartzara guazen. Sueri begirata hau aluzinatzen, neri aurpegi hori ez didazu jartzen. Neri aurpegi hori ez didazu jartzen. Begira ari nintzen goratak gorago, gero zu ikusi zaitut ta suak akabo. Amets bete-betean flipatuta nago, Easoko ederra ondarretan dago. Easoko ederra ondarretan dago. Begiratu banauzu tazkenik ulertu, Easoko ederra bertantxe agertu. Guazen hemendik ies, rollo honek zer du, nahiago dut zurekin koloretan lertu. Nahiago dut zurekin koloretan lertu. Naizenuke mundu bat koloretakoa, baina beste egi bat dugu gauekoa. Ikusiz nere sointa zure jertxekoa, igual irtengo zaigu gaur zuk zuri beltzekoa. Igual irtengo zaigu zuri beltzekoa. Ondarretako plaian hau da zoriona, ta elatua jaten ondoko gizona. Lendena pijoa zen Donostin zegona, ta dena ederra da maiatzetik ona. Ta dena ederra da maiatzetik ona. Maiatzetik onuntza hiru hile jada, orain dena ederra nolako gozada. Pentsa nere bihotza ai Maialen ara, orain maitasunaren hiriburua da. Orain maitasunaren hiriburua da. Akuariunan zer jana ematen digute, bizimodu ederra daramagu geukera.
baina honen begiek astoratzen naute marrazoek olaxe begiratzen dute. Arrai koloretsua begian hartuta, hau da gauza polita, hori nola uka. Nere begiratua, ez da nere kulpa, orain txena nago seko enamoratuta. Ez dakit panormala ote den onena, ortineri begira leioan barrena. Marrazo begiekin oso nabarmena, ta esaten du sirenek esaten dutena. Doinu polita ala sirenetakoa, ai audarrai polita koloretakoa. Egalak berde berde gorri jalepoa, ta gero brillo hori buru gainekoa. Tipo hau txoratu da, uste dut egitan, edo beste asmo bat nahi luke praktikan. Neri begira dauka diztira begitan, talabanta sardeskak gordeak patrikan. Baetzaitut jan beharnik zu orain txebela, ez aldakizu kristal haundilean zaudela. Baina konturatu naiz zu ikusita horrela, sarrerako gehi eurok merezizutela. Hogei pagatu eta gehiagoren eske, guk benetan merezi aldegu hainbeste. Gero celebre zabiltz ta beraz nik uste, akaso pezeran zeu sartuko zaituzte. Banien aiz sartuko arraino zoa, hemen kampuan nago nahiko erosoa. Eta alde egintzazu luzatu pausoa, zure atzian dago orain marrazoa. Baina bat bakarra izan da hiru txapel ezberdin izan daitekeen hori. Txapela izan daiteke norberak buruan jartzen duena, txapela da baita ere beste batek buruan jar diezazukeena, eta txapela da askok, tamalez, aurrean buelta manda lurrean jarri bar izaten dutena.
Txapela gora, txapela bera, estetikaren premisan, ibiltzen gara nun bai kustora, bai kaude bere kerizan. Kalboa bada ura jaztea, nun baita lako men izan, baina gustorak eta oiturak diferenteak bizitzan. Gure aitonak beti jazten du, naiz ile mordoa izan, naiz ile mordoa izan. Beste batek jantzitakoak beti egiten digu on, ekar dezake mila ilusio, mila pozeta zorion. Azpian zegon edo zeineri, irribarrea zerion. Naizta neronek garbi ez esan, mesede egingo dion. Maialeneri beken primeran, ta ondo geratu zitzaion, ta ondo geratu zitzaion. Eta lurrean dagon txapelak sortzen dit nahiko interes, gure jarrera ta jokaeren ispilua baita berez. Kalerik kale goazenean, iaia mamu bat legez, txapel bat iso geratzen gara, betiko tonu alegrez. Sarri txapela ikusten dugu, ta bere atzekoa ez, ta bere atzekoa ez. Hemen bi printze, klaro, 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 ulertu ez dut ezer ulertu, baina ni konforme nago. Printzesarentzat egokia naiz, Donostiako noblea. Zure eskutan jarriko dizut marko inkomparablea. Bani zalduna nola naizen zu, ez bata bikaina ara. Ez dago oso zorrotza ere, baina zilarrezkoa da. Garaizaetan ipuiak ziren beti behartzen bezala, garai berritan nobedadea printzesak hitza daukala. Eta zaldun bat etorri ez daba kriston brilloa soinean, aspalditikan ez nun ikusi asto bat zaldi gainean. Ba orain itza baldin badezu hasi bai imaginatzen,
zu eta biok eskutik hartuta kontx eta kontxadik paseatzen. Hau erentzuge komodoa da, guzaldun pare prestua. Ta zer printzesak ezaltzera ate espezie babestua. Don Quijote eta Sancho Panzak ematen didate pena, guapoa ez baino eren sugea pera interesantena. Manexek kontxan paseatu nahi iresten denean gaua. Ez printzesari gustatzen zaio ondarretako elaua. Ala printzesak eren sugea omen du orain ere du. Aizu baitorrazken erako ilegin beharko dugu. Baina batekin biok astea ez ote da biontzat gaitz. Zusaia zaite horien gainatzen ni hemen saiatuko naiz. Behin aukera izango nun eta hiru xelebre hauek bildu, gezurrik ez dut esaten eta nik nahiago dut isildu. Maialen zuke hil behar zenuke, hori xedezu onena. Total plaza bat izango zera topoa iristen dena. Itzok entzun da orain babauka pipuinonen zako keja. Oaine printzesak dauka arrazoi hori xeda moraleka. Tanik zartuta kontatuko dut doaiak neuzkala erruz. Baina soltero geratu nintzan eren suge baten erruz. Donostin gaude eta ipuia romantiko irten da berriz. Undergroundagoa izango zan Bilbon girotua baliz. Ahotik sua ere botatzen aldezu, ez dedala botatzen ikus dezakezu. Naiz saio saio euki hainbat konpromezu, zurik ez botatzeko ederki zaudezu. Sua espaldin bada ziria seguru, hortarako xe gaude hemen buruz buru. Entzuleen parreak ditugu helburu, ta hortako haundiak botako ditugu. Zerretzen duk egingo parreak lortzeko, enaiz kapazan eure burua saltzeko. Pentsatzen ez dudana ozen kantatzeko, tare gutxiago desmelenatzeko. Baina gaur egunean dena dago salgai, dena dago lasalgai, ba ez dago sustrai. Nahi baduzu ipinizu ilara hortan zai, itza emango dizut ta bersoa ere bai. Bersoak horren errez eman behar aldira, eman behar dira onak sortuko balira.
baina azken aldin gaizki nabilni argi da, horre segatik nagoni zuri begira. Paskatuta zer gehiago emango didazu, galdera hori egin didazu indarsu, ez dakitzen karizi edo zen mehatxu, ba emango dizkizut igual puntu batzu. Zuk zer ematen duzu, ta gero zer hartu, ni beti nago dena emateko gertu, baina tratua ezin inoiz ondo lotu, dena eman ta ezer gabe beti naiz geratu. Lehen hau Ñoñostia zen, orain Donostia. Komeniko da behingoz bereizten hastia, dena ez dela goxoa, dena ez da estia, ta de ez da ez da urre diztira dakarren guztia. Ze aholku daukazu alkatearentzat, asizkero bat eman behar diot behintzat, jarraitzekotan hartu beharko du aintzat, guztiena izatea eta guztientzat. Herri honetan beti kalboa alkate, sobrako gauzak utzi behar dira aparte, beraz balioko detortarako neuke, agian noiz bai deitu egingo didate. Zer egingo zenduke alkate bazina, piskat aldatu hiri honen imagina, eskaparatetik anbaztertu jakina, ta herri bat bihurtu gudenok egina. Jendea omen dago, goseak benetan, tripa osak jasoak bibelarrietan, gauza onak badaude akuariunetan, zorriek errimatu behar dute benetan, ta trena da urdubik laurden gutxietan, ta trena da urdubik laurden gutxietan. Ezin alda bazkaldu urruti joan gabe, urruti joan gabe, bazkaltzeko bazertan hemendikan alde. Donostian menuak garestiak daude, garesti daude oso ez da nobedade, zeinek konbidatzen du joateko pres gaude, zeinek konbidatzen du joateko pres gaude. Konbidatzeko inork ez aldu pereza, laurontzako litzake alako sorpresa, udalaren kontura ai alba geneza, elkarrizketa ona da gure promesa, guasetzen ez dago bat ere erreza, guasetzen ez dago
denak hartzen ditugu, angulatak ardu. Gure kontuak gora eta gora diardu, norbait egiten bada fakturaren kargu, lehen dik ere goze pixka batakargu. Restauranteetako lapurrak garagu, Donostiarrei lasai egin baizeka. Keba gehiegi dauzkau gaur bertatik berta. Adarra jo daiteke 11 klaseta. Ni ere defenditu bihar maizarteka. Beitu metroarekin pozik daude eta. Beitu metroarekin pozik daude eta. Talaizte zentimetro txiki baten jabe. Geltokian nun egin zalantzatan daude. 3.000 eurotan zentimetro alare. Kontuz zentimetrotan hemen asko gaude. Euroirian metroa urruñarañore. Euroiria bai, baina hori zenbat euro. Auzotik euroirira hain gabiltza bero. Eta odon inemen dagoen ezkero. Aste metroa zenbat tren genero. Zeizango da 2006 eta gero. Metroa eta trena zen obedadea. Eskerrak hortxe dagon Hernani kalea. Ola dagon bezala ez alda hobea. Hormigoitarako ze debilidadea. Zergera Euskotrenen publizidadea. Honek bukaera bat alare behar du. Googluz ez egitzeko rolloa daukagu. Arreta betirako ezin geure gandu. Baina hortako onak Aitor bageragu. Ba urrengo saioa biharta berandu. Besterik ezin dugu esan, egunero jendean Easoko saltzan, berriz ere juntauko geran esperantzan. Urrengo saiorako zita behar bazan, irailan hasieran Trinidade plazan. Naroa gure nagusia da, ona lanera igoa. Karta txarrekin nola baite utzi dugu bere enbidoa. Eskertzen dugu zuen txaloa, parrea eta giroa. Konturatu naiz iria zela sarri horren motiboa. Donostin zenbat gustatzen zaigun kritika konstruktiboa. Nola Easok eta piratek daukaten horre hainbeste doai.
aurten festetan, bostegun luze jarri ditugu bertsoz blain. Baina eskatzen hasi ezkero, begira bazer dudan nahi. Urrengo urtean bertso saioak, aste buruan ere bai. Trinitatean luzaro jardun ginenak lehenago, ea sorantza igaro. La flamenka anta auzotan ere, trampaldorikan trampaldo, naiz askoi egin arraro Donostian ere klaro, bersoa bizirik dago.